Kaixo, uhinekin jarraituta ikusiko dugu uhinen propietateak. Espero dut orain arte uhin motak eta uhinen ekuazio matematikoa errepasatu izatea eta pizkat klasean emandako teoria edo liburuan irakurri duzuena buruan edukitea guzti honi buruz hitz egiteko. Uhinen propietateak izango dira islapena, errefrakzioa, difrakzioa eta interferentziak. Eta interferentzien adibide konkretu bat izango dira uhin geldikorrak. Hurrengo bideoetan, gauza hori buruz egingo dugu hitz, islapena, errefrakzioa, difrakzioa eta interferentziak. Islapena, errefrakzioa ikusteko izpiaren definizioa buruan eduki behar dugu. Difrakzioa eta interferentziak ikusteko uhina osotasunean edo uhin frontea aztertuko dugu nola mugitzen den eta beraien artean nolako erlazioak dituzte.